Classroomen sartu baino lehenago, goazen eskaintzen dituen abantaila batzuk ikustera. Zer dela eta gomendatzen da hau erabiltzea. Lehenengoa, ahaztu ditzakegula Google taldeak eta ikasleen postalbideak. Gelaren bitartez, Google Classroom gelaren bitartez, komunikatu gaitezke ikasleekin. Egin ditzakegu gauzak talde osoarekin edo banakakoekin. Beraz, ez dugu hortaz kezkatu beharko. Ea taldeko Google taldean ikasle guztia dauden, ea batzu sobera dauden, ea zein den honen postalbidea edo zein ez den. Hori, erabat ahaztu egiten da. Bigarren gauza ahaztu egingo deguna izango da Driven dokumentua partekatzeko tresnak. Hori ja ez da behar. Hain zuzen ere berak egingo duelako gure ordez. Ikasleek zerbait behar dutenean, gelan partekatuko dugu, era asko zerrezago batean Driven baino. Hirugarrena, ikasle berriek ez dutela ezer galtzen. Hau da, talde batekin Driven bitarte zerbait partekatzen dugunean, ikasleek jasotzen dute jakinarazpen bat, bere posta elektronikoan, baina norbait berri sartzen bada talde horretan, ez ditu jasoko jakinarazpen zahar horiek guztiak. Dokumentua bilatu beharko ditu. Classrooma erabiltzen badugu, ikasle berri bat matrikulatzen dugunean, gela batean, ez du, dana ikusiko du. Ikusiko du ordura arte egindako guztia, eta jardueraren bat egin badute aurretik gainerako ikasleek berari eskatu ahal izango diogu hura egiteko. Hor bertan izango baita. Classroomen egiten den guztia idatzita gelditzen da hor. Jarduera bat proposatzen dugunean, Classroomen bitartez egiten badugu ahoz egin beharrean, gero ez da zalantzarik egongo esandakoaz. Dana idatzita baitago. Idatzita dago noiz esan den, jarduera bat baldin bada, noizko entregatu behar dan, eta hori hasieratik hor dago erregistratuta. Beraz ez da zalantzarik egongo eta ez da eztabaidarik egongo horren inguruan. Eta azkenekoa, orain dagona, guk sartu dezakegu beste irakasle bat gure gelan behar baldin badegu. Ordezkapen badela eta datorrenak erabiltzeko, edo erronka eta ziko erronka batean gaudela, eta nahi dugula irakasle batzuen artean hor jarraipena egitea eta jarduerak planteatzea. Bueno, guazen orain, joango era Classroomera, eta bertan gela bat sortzen hasiko gera. Hau izango da lehen urratsa. Hemen gaude Gmailen, eta hemen goian, gehiago, Classroom. Lehenengo aldia honela ikus dezakegu, kasu honetan galdetzen dit ikasle edo irakaslea naizen, irakaslea naizela esango diot. Eta orduan honekin topo egingo dut. Hemen goian ikusten dugu, crea tu primera clase, horra joango era, eta hemen bi aukera ditugu, apuntarse a una clase o crear una clase. Gure kasuan, orain behintzat, gela berri bat sortu nahi dugu. Beraz, crear una clase.
Hemen 3 lerro ditugu. Lehenengoa derrigorrezkoa da, hain zuzen ere, gelaren izena izango delako. Eta gero, sailkapenerako, gure barneko sailkapenerako, hemen azpian daukagu sekzion y materia. Adibidez, hemen jarriko dut classroom tutoriala, adibidez. Eta sekzion jarnezaken, goian jarnezaken moduluaren izena eta hemen azpian taldearen izena, adibidez, Z3. Eta materia, nahi badu zerbait jartzen dut, edo ez badu nahi ez de jartzen ere. Eta ematen diot krear. Ikusiko dugu izenean bi datu hauek agertuko direla. Hemen goian ikus dezakegu Classroom tutoriala Z3. Eta hemen agertuko dira hasieran hainbat konseilu, aholku lehenengo aldian. Hemen ingelesez agertzen dira, eta ez dakit Classroom euskeraz ez dagolako, eta euskerako bersioa Google Appseko euskerazko bersioan egonda ingleseko mezuak erakusten ditu, edo ez dakit zergatik. Itxingo eta orduan honekin egingo dugu topo. Hurrengo urratsa izango da itxura aldatu. Hau ez da beharrezkoa orain egitea, baina orain ikusiko dugu. Hemen badauka kolore eta badauka argazki bat, ordu hemen agertzen den irudia aukeratu dezaket hemendik. Hemen baditugu hainbat, edo patroiak, edo horrelakoak. Oso honetan, adibidez, hartuko dut hau. Eta selekzionar el tema de la clase. Ja badaukat hemen berria. Honen ordez, gai bat hautatu ordez egin ezaken argazki bat igo. Nidokan argazki bat hemen goian kokatu. Eta nire kontuan argazkia baldin badut, hemen ikusiko da nire kontuari lotutako argazkia. Honekin badaukagu itxura aldatuta, hau nahi dudanean aldatu nezaken. Hurrengo urratsa izango da gelari buruzko informazioa sortzea. Hemen goaz informazion, hemen ikus dezakegu, daukagula Classroom tutoriala Z3. Hemen idatz dezaket moduluaren edo erronkaren deskribapena. Hau ikasleek ikusiko dute, ezin izango dute editatu, baina ikusi egingo dute. Eta orduan, hau da, bideo tutorialerako sortutako gela, adibidez. Hau izan ziteke nola horretarako. Hemen idatzi ezaket, nahi baldin badut, zegelan, adibidez, 104an, egiten dugu. Eta hemen ikusten duguna bi esteka dira. Lehenengoa, Classroom tutoriala, eta hori da, Driven non egongo diren gordeta gela honekin, edo gela honi lotutako fitxategi guztiak. Oraingoz ez da ezer egongo, beraz ez dugu egitatuko, eta erabildezaket, junaitek ikustea zer dagon, eta junaitek bertara gauzak egitera, baina lan egin dezaket bertara inoiz jun gabe. Hau da egutegia, gelari egutegi bat dago lotuta, bai irakasleak eta bai ikasleek ikus dezaketena, eta lotua egongo da bertan proposatzen diren jarduerei.
egutegia ireki dezaket Classroomen edo ireki dezaket Google Kalendarren. Eta duan Google Kalendarren egongo da nire gainerako egutegiekin kombinatuta. Oraingoz ezer ez dagoenez ez gea sartuko eta hau gorde egingo du. Hemen ikus dezakegu invitar al profesor. Beste irakasle bat batekin lan egin behar badut, egin dezake hemen. Ez detan idatzi behar, azkenik buskadorea da. Orduan egin dezaket, bat hartu, eta siguiente, eta invitar. Irakasle horrek, irakaslea jasoko du gonbidapena. Hemen ikusten danez, oraingoz grisez, ez da ikusten kolorea ondo. Hori da, gonbidatua dagolako, eta irakasle horrek onartu egin behar duelako gonbidapena. Eta hemen daukagun beste kontua da, añadir material para la clase. Zer da hau? Hau da espazio bat, non sartu dezakegun programazioa. Sortu baldin baditugu, erronka baldin bada, eta adostu baldin badugu funtzionamendu arau batzuk, erabaki baditugu, hemen sargen ditzaken. Badugula liburu digital bat urte osorako edo ebaluazio baterako, hemen sargen ezaken konsulta. Konsultako materialak soilik jarduera baterako sartu ahal izango dugu jarduerarekin batera. Baina daukagune materiale bat hori baino areago dijoana hemen sartu ahal izango dugu. Eta orduan nola izango dugu referentziako espazio bat urte osoan zehar behar dezaketena, eta honi buruz zerbait dagonean esan diezaiekegu hori informazioa badaukazue. Adibidez, orain gehituko dut erabiltzen ari naizen presentazioa, ere dezaket. Sar nezaken bideoren bat, orduan bilatzen dut, URL-a baldin badut, adibidez hau, eta publikatu. Gehiago baldin badut, jo naiteke eta gehiago sartu. Eta hau editatu nahi baldin badut, banoa ona eta ematen diot editar. Eta ezabatu nezaken ere, nahi izan ezkero. Orduan hemen, daukagu informazioa, dokumentazio dira, programazioak, ebaluaziorako irizpideak, gauza horiek. Hau, gero ere, auditoria baten kasuan, gauzak meneukitzea oso ondo dator. Azken finean, programazio daukagu hemen dago. Irizpideak hemen daude. Planifikazioa, jarduerak hor daude. Gero, beste planifikazio ere behar da, beste registroa, baina jarduerak hemen daude. Eta aurrengo izango litzateke ikasleak matrikulatu. Hemen daukagun erdiko pestaina da alumnos. Orain. Eta orduan, hemen daukagu invitar alumnos eta daukagu hau. Guk honen bitartez egingo dugu. Gu hemen hasi gintezke ikasleen helbideak sartzen, baina ez du merezi. Errezena da ikaslei kode hau ematea. Eta kode hau, kode honekin ikasleek izena eman ahal izango dute gela. Hau, hurrengo bideoan ikusiko dugu.